Kaixo guztioi, jarraitzen dugu argiarekin eta bideo honetan salduko dugu zer den errefrakzio indizea. Errefrakzio indizea normalean n batez adierazten da eta ariketa guztietan ez bada gehienetan agertuko zaizue. Errefrakzio indizea lagunduko digu erantzuten galdera garrantzitsu bateri. Zein abiadurarekin mugituko da argia ingurun ezberdinetan. Aurreko bideoan, zerrera bideoan, eskema honetara heldu ginen. Eta komentatzen genuen zelan argia ingurune batetik bestera mugitzen denean, aldatzen direla bere uhin luzerak inguruneak ezberdinak badira, uhin luzerak aldatzen badira, abiadura aldatu behar da, hau da, argiak ez dauka abiadura berdina ingurune guztietan, eta frekuentzia mantentzen zela. Vale? Behin hori onartuta, galdetu aldiogu gure buruari ados. Eta zein izango da argiak izango duen abiadura ingurune ezberdinetan? Hemen daukagu airea, hutsa eta beira. Hutsaren kasuan, ikusi genuen zelan argiaren abiadura izango dela C. C da konstante bat eta da 3,8 metro zati segundu. Hutsean badakigu zein izango den argiaren abiadura, baina beiran, airean, momentuz ez dakigu, eta horretarako erabiliko dugu errefrakzio indizea. Errefrakzio indizea izango da ingurune bakoitzaren propietate bat. Hau da, ingurune bakoitzak izango du errefrakzio indize ezberdina. Hutsaren errefrakzio indizea bat izango da, eta izango da bere baliorik txikiena. Urarena izango da 1,33. Beirarena 1,5. Eta beirarena beti izango da 1,5. Eta urarena beti izango da 1,33. Hau da, ingurune bakoitzak badauka bere errefrakzio indizea. Eta ikasle batek klasean oso ondo esan zuen bezala, nolabait ulertzeko errefrakzio indizea izango da argiaren abiaduraren kontrako erresistentzia. Hau da, zenbat eta errefrakzio indizea handiagoa izan, orduan eta abiadura txikiagoa izango du argiak ingurun horretan. Beitu, hau izango da, argiak izango duen abiadura ingurune jakin batean. Hori kalkulatzeko, alde batetik daukagu C da konstante bat, beti izango da 3,8. Ikusten duzue, hutsaren kasuan, nola n bat denez, hemen jarriko bagenu C zati bat, geratuko zen C. Eta hain zuzen ere hori da izan behar duguna, ezta? Hutsean argiaren abiadura izan behar da C. Uretan jartzen badugu, hemen jarri beharko genuke C-ren balioa, hemen goian jarrita daukaguna, eta ondoren uraren errefrakzio indizea. Eta ikusiko dugunez, eta oraintxe bertan kalkulatuko dugu, argiak uretan daukan abiadura izango da hutsean daukana baino txikiagoa, ados. Eta beiraren kasuan egiten baduzue, ikusiko zue orduan eta abiadura txikiagoa. Hau da, n handituz badoa, abiadura txikiagotzen da. N oso handia daukan ingurune edo material batean, argiaren abiadura oso txikia izango da. Hau da minimoa, ez da egongo n bat baino txikiagoa denik. Zergaitik, argiaren abiadura gehienez jota, hau izan daitekelako. C. Egingo dugu adibidea, kalkulatzeko zein den argiak uretan daukan abiadura. Hori egiteko egin dugu gauza bakarra, izan da argiaren abiadura hutsean hau da C, zati, uraren errefrakzio indizea. Hau da C-ren balioa, hau da uraren errefrakzio indizea, egiten bauzue zatiketa, ikusiko zue, lortuko duzuela, 2,26 metro zati segundu. Hau ez da uraren abiadura, baizik eta argiaren abiadura uretan. Eta N, errefrakzio indizea, ez dauka unitaterik, adimentsionala da. Horregatik jartzen dugu 1,33. Ez dauka inolako unitaterik.